Bueno, lehen aldia da Euskal Estatuari buruz egiten den ikerketa kuantitatibo bat, ez Euskal Herri osoa hartzen duena, eta ikerketa honetan inkesta bat egin dugu, ez Euskal Herriko zazpi lurraldetan. Eta ikerketaren helburu bat da jakitea zein den Euskal Estatu balizko, Euskal Estatu bati buruzko jarrerak eta pertsepzioak ikustea Euskal gizartean, ez? Honek datuek erakusten digutena da Euskal Herri osoa kontutan hartuta populazioaren 40%a egongo litzatekeela Euskal Estatu bat sortzearen alde. Lurraldeka ikusten baldin badugu, analisi egin dugu baita ere Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa eta Ipar Euskal Herrian desberdintasunak ikusi egiten dira, ez? EAen aldekotasuna handiagoa da, 40% hori baino altuagoa da, Nafarroan antzekoa da, 40% bat da, eta gero Ipar Euskal Herrian nabarmen txikiagoa, ez? 28% bat inguru. Honek erakusten diguna da, lehenik eta behin Euskal Herrian barkatu gehiago direla, alde daudena, kontra daudena baino. Eta gero hor baukagu 20% bat ez duen erantzuten eta ez dakiela. Orduan 20% horretan egongo litzateke jarrera aldaketa baterako posibilitate bat, bai alde bihurtzeko edo kontra bihurtzeko, ez? Beraz, ikusten duguna da, sintesi batean, ez? Euskal Estatuaren aldeko jarrera Euskal Herrian 40% dela, EAen handiagoa dela, Nafarroan 40% ere mantendu egiten dela, eta iparraldean 28%.